Ongi etorri, T7 Soul, nire egunak, Seonin, saioaren atal honetara. Bizitzako istorio eder eta sakonenak gure esperientzien geruza hauts dauen azpian ezkutatuta egon ohi dira. Gaur, Rajesh Chandrani Madanlal Jain idazleak bere iraganeko horrelako galeria batera garamatza. Duela 4 urteko oroitzapen bat da hau, Jabalpurreko ingeniaritza fakultateko egunak gogorarazten dizkiguna. Baina, egia esan, aita baten maitasun isilaren, semearekiko harrotasunaren eta agurra eta berriro ikusteko itxaropena elkarrekin taupadaka dauden une, bitxi, horren istorioa da. Entzun dezagun Rajesh-kiren oroitzapen hunkigarria, bitxikeria. Oroitzapenak 4 urte baino gehiago ditu. Jabalpurreko ingeniaritza fakultatean ikasten ari nintzen. Garai hartan askotan bidaiatzen nuen Jabalpur eta Seoni artean. Estatuko garraio konpainiako autobuson bat Balagatetik Seonira iristen zen goizeko 5:30. Seonitik Jabalpurrera joan behar nuen egunetan goiz esnatu behar izaten nuen. Nire aitona amonak, aita eta ama goiz jaikitzen ziren egunero. Prest nengoenean eta etxetik irteten nintzenean, aitona amonak eta ama atean geratzen ziren begiak malkoz beteta agurtzeko, baina aita nirekin oinez joaten zen autobus geltokiraino. Gehienetan, aita eta biok oinez joaten ginen. Hori eginez, goizeko ibilaldia ere egiten zuen. Ibilia ala, garbitzaileak kaleak garbitzen ari ziren. Seoni orduantxe hasia zen esnatzen. Ordu hartan ezoiko isiltasuna zegoenez, txorien kantua, batez ere beleena, oso garbi entzuten zen. Orain ez da hainbeste txori geratzen. Autobus geltokira iristen ginen. Han, aitaren begiradak beste bidaiari batzuk bilatzen zituen. Adineko ezagunren bat aurkitzen bazuen, haren aurrean aurkezten ninduen eta zera esaten zuen, hau nire semea da. Engineering ikasten ari da Jabalpurren. Andoa oraintxe bertan. Aurkezpen horren ondoren, lasaitasuna sentitzen zuen adineko pertsona baten ardurapean utzi ninduelako eta bidaian arazorik izango ez nuelako. Aitaren hitz egiteko moduan erreparatzen nion. Harrotasun itzela sentitzen zuen, engineering hitza erabiltzean. Ondoren, autobusaren zain geratzen ginen. Zaratarik ez zegoenez, kilometro batera ezagutzen zuen autobusaren soinua eta maletekin prest egoteko esaten zidan. Autobusa gelditzen zenean, azkar sartzen zen eta niretzat libre zegoen eserleku bat gordetzen zidan aurrean, atzealdeko eserlekuetan gehiago mugitzen da. Maletak antolatu eta eseri nintzenean, bera irten eta leiho ondoan geratzen zen zutik. Jabalpurrerako autobusean sartzera etorria zen, baina behinan eserita nengoela eta autobusa abiatzera zioala, haren bihotza malkoetaraino hunkitzen zela sentitzen nuen. Une bitxia zen. Jabalpurrera bidali behar ninduen, baina, aldi berean, triste jartzen zen ni joaten usteagatik. Autobusa abiatzen zen. Haren pausoak etxera itzultzen ziren berriro. Oso gutxitan ikusi nuen argi eta garbi negarrez. Orain ulertzen dut isil-isilik egiten zuela negar horrelako bakoitzean. Gure bizitza horrelako bitxikeriaz beteta dago. Rajesh-kiren bitxikeria, oroitzapena entzun berri duzue. Aitaren maitasun isila, autobusaren leiho ondoan egindako itxaronaldia eta, engineering, hitza esatean zuen harrotasuna, horrek guztiak gure gurasoen sakrifizio isilak gogorarazten dizkigu. Bizitza bitxikeria eta unegozo mingarri horien arteko arte bisual ederra da. Espero dugu istorio honek zure bihotzeko bazterren bat ukitu izana. Eskerrik asko, Atria, Ambitions, entzuteagatik. Jarraitu gurekin kontatu gabeko beste istorio batzuk ezagutzeko. Agur bero bat.